Euskadin lau aurretik batek obesitatea edo gehiegizko pisua du. Hau da, 7 eta 14 urte bitarteko 71.000 aurrek dute arazo hori. Gipuzkoako sendagileen elkargoko medikuen ahotsa podcastaren kapitulu honetan, aurren obesitatea aztertzen dugu, adingabe horien etorkizuneko osasunean ondorio nabarmenak dituen munduko osasun arazoa. Kasu bakoitzaren atzean istorio bat dago, errutina batzuk, hozkailu bat, eskola jantoki bat, edo ordu asko pantailaren aurrean. Gipuzkoako sendagileen elkargoan gaude, Amaia Aristizabal, aurren obesitatean aditua den pediatrarekin, zer gertatzen ari den eta nola prebenitu dezakegun ulertzeko. Ongi etorri, Amaia? Eskerrik asko. Bueno, hasi aurretik, aurren obesitatea zer den definitu behar dugu, nola zehazten da aur batek gehiegizko pisua duela? Bai, aurrak jaiotzen direnetik heldua izatera pasatzen diren arte handitu egiten dira, bai altueran eta baita pisuan ere bai. Orduan, bi faktore horien artean ekilibrio bat egon behar da. Ikusten dugunean desoreka dagoela pisua eta altueraren artean, hor eduki dezakegu arazo bat. Horretarako pediatrok pertzentilak deitzen diren taula batzuk erabiltzen ditugu eta horrekin klasifikatu dezakegu ume batek pisu gutxiegi daukan, normala den, gain pisua daukan edo obesidadea pairatzen duen. Eta Amaia, zenbat urterekin hasi behar da obesitate arazo batekin kezkatzen, adibidez? Kontu honetan 3 momentu izan daitezke garrantzitsuenak. Alde batetikan, pediatrian bizitzaren lehen mila egunak deitzen deguna da, horrek hartzen du haurdunaldia, umea jaio aurretik hasten gara kontatzen, eta umearen lehenengo 2 urteak bete arte, hor nik uste dut kanpaina oso garrantzitsua egin izan dela urte askotan zehar, eta gurasoak oso kontzientziatuta daudela haurdunaldian eta lehenengo 2 urteetan umeak ondo elikatu behar direla. Hortik aurrera, umeak normalea, umeak baino gurasoak erlaxatu egiten dira eta ahaztu egiten dira ikasitako kontzeptuak, eta bigarren puntu kritikoa 6 urte inguru egongo zen. 6 urterekin rebote adiposo deitzen den fenomeno fisiologiko bat sortzen da, umeak jan eta gastatzen duen kalorien arabera, bere gorputzak gantz zelulak edo adipozitoak sortzen ditu. Eta sortuko dituen zelula horiek dira gero gure bizitza osoan zehar edukiko ditugunak. Orduan, adin horretan desoreka bat baldin badago, zelula asko sortzen dira eta aurrenantzan obesidade gehiago izateko arriskua egoten da. Aha, ados. Eta azkenik nerabezarea egongo litzateke. Hor batez ere arazo izaten da, aktiboak izan dira ume horiek askotan kirola egitari utzi egiten diote, pantailen aurrean geratzen dira, freskagarri eta edari energetikoen erabilera asko igotzen da, eta gorputza aldatze prozesuan dagoen nerabezaro puntu hori ere oso garrantzitsua. Orduan 3 etapa dauzkagu hemen, no? Hori da. Oso ondo. Nola iristen da mutil edo neska bat gehiegizko pisua izatera? Ez da kopuru handia jatea bakarrik, ez da? Ez. Azkenean arazo multifaktoriala da. Genetikak badauka hor bere papera, baina batez ere bizi ohiturak izaten dira garrantzitsua. Zer jaten dugu, nola mugitzen gara, zenbat lo egiten dugun, egoera soziofamiliarra, ekonomikoa ere bai oso garrantzitsua da, umeek eduki dezazketen desoreka emozionalek ere eragin handia daukate. Eta zer eginkizun dute familia auturek eta adingabearen inguruneak obesitatearen garapenean? Amaia. Bai, familiaren aldetikan super garrantzitsua da. Azkenean, umeak imitazioz ikasten dute dena. Beraz, gurasoek ez baldin badute frutarik jaten, umeek seguro ez dutela frutarik jango, orduan. Baina asko kostatzen zaigu hori, Pilo bat. Azkenean, bizi ohiturak dira nik uste dut, ohitura zailenak aldatzen. Orduan, hori oso punto garrantzitsua da, eta ingurua ere erabakigarria da. Bizi bagara auzo batean eta parkera jeisteko karreteran kotxe asko baldin badaude, segurazki ama horrek ez du, edo aita horrek ez du utziko umea parkera jeisten, eta umea beraz etxangeatuko da mugitu gabe. Orduan, ez da bakarrikan familia, gure inguruneak ere asko eragiten du. Ze importantea da hori. Batzuek uste dute hasiko dela edo gehiegizko pisu pixka bat, baino ez dela, no? Guraso batzuei kosta egiten zaie arazoa identifikatzea, ez da? Bai, gurasoi eta gurasoi bakarrik ez, pediatroi ere askotan kostatu egiten zaigu. Ikusten dugu prevalentziak esaten duela eduki behar ditugula ume kantidade, hasieran esan dituzun ume kantidade bat obesidadearekin, baina gero gure erregistrotan askotan askoz gutxiago dira.
Eta hor alde batetikan egon daiteke ez garela ohartzen, baina askotan ere pixkat beldurra dago, ez? Familiei esatea eta gaizki hartzea kritikatuko balitugu bezala. Eta bestalde esate duzu, ez baldin badut diagnostikatzen ez dut ezer egin behar. Zeo zer gertatzen ari bada, eta ez baldin badut ezer egiten, horrian ere ardura da, ez? Eta nola aldaketak bizi ohiturak diren, eta esan bezala hori aldatzea super zaila dan, askotan ezkutuan geratzen den gauza bat izaten da. Arazo kultural da? Bai. Azkenean arazo kulturala da, bizigaren gizartea oso konsumista da, eta nahi duten guztia da, guk erosi ezagun, orduan produktu pila sortzen dira horretarako, naiz eta jakin kaltegarria diela osasunerako, ordu pila nahi dute pantailen aurrean geratzea, eta gu soziedade bezala hori erosi egin dugu. Zenbateraino eragiten du genetikak gehiegizko pisuan, Amaia? Esan bezala, arrisku faktore bat da, baina benetan oso kasu gutxi dira bakarrik genetikak eraginda obesidadea pairatzen duten umeak. Gehienetan atzean bizi ohituren arazoa daukagu. Eta nola hitz egin daiteke haur batekin bere pisuari buruz, errurik edo autoestima baxurik sortu gabe, hau importantea da, ezta? Oso garrantzitsua da. Bai, azkenean fokoa pisutik kendu behar dugu. Garrantzitsua ez da gorpuzkera, garrantzitsua da gure bizi ohiturak zeintzu diren eta jakitea egiten ari garena ez dela osasungarria guretzako, eta gero umeekin danean ari garenean beraientzat garrantzitsua diren helburuak jarri behar ditugu. Nik esan dezaket pisua galdu behar duzu infartorik ez izateko, baina hori ume bateri ez dio garrantzirik emango momentu horretan, baina esaten badiot ohitura batzuk aldatu behar ditugu, zu futbolean jolasten ari zarenean partido osoa jolasteko eta ez ateratzeko partidua bukatu baino lehen nekatu egia zaudelako, horrek segurazkin motibatu. Ideia ona. Alderik aldago maila sozioekonomikoaren edo ingurunearen arabera, gehiegizko pisuak gehiago eragiten aldie baliabide gutxiago dituzten familiei? Bai. Argi eta garbi gorakada egonda estratu guztietan, baina batez ere sozioekonomikoki zaurgarria diren horietan obesidadeak asko egin du gora, eta hor faktore asko daude mahai gainean, zergatik gertatzen den. Alde batetikan normalean diru sarrera gutxiago daukaten pertsonak ordu gehiago egiten dute lan. Eta segurazki ez dute denborarik izango, o dirurik izango umeak estraskolarretan sartzeko. Beraz, umeak ordu asko pasatzen dituzte bakarrik, etxean, telebista ikusten, triste eta jaten. Eta orduan, zentzu honetan, ondo jatea, osasuntsu jatea, garestia da? Garestia izan daiteke. Badaude elikagai batzuk garestiak direnak, egia da osasuntsutan berte jatea ere posible dela. Lekaleak eta kontserbak adibidez oso aukera ona dira merke eta osasungarria diren elikagaia bilatzeko. Arazonik pixkat alderantziz egingo nuke. Gaizki jatea oso merke ateratzen da. Supermerkatuak bete-betea ditugu ultraprozesatu ez, irudiera kargarriak, koloreak, marrazkitxoak, jostailuak oparitzen dizkiete, eta badakite osasunarentzat txarra direla, baina hor daude eta gainera daude espazio oso handia okupatzen, beraz oso zaila da umeari esatea hau ez dugu erosiko. Adibide batzu jarriko ditugu elikagaiekin, zen mota... Zeintzuk diren osasungarriak edo ez osasungarriak? Osasungarriak. Gure gomendia beti da, fruta, zorroan ez datorren ezer, orokorrean osasungarria izango da. Frutak eta barazkiak batez ere, arategian erosten ditugunak, arraindegian erosten ditugunak. Ez da berdina, enbasatuta erosten dugun urdai azpikoa edo arakinak mozten duena. Enbasatuta datorrena askotan kontserbanteak, azukreak sartzen dituzte, denbora gehiago irauteko, orduan etiketak irakurtzen ere jakin behar dugu. Interesgarria da hori, Bai. Eta ze gehiago? Gero ja pasako inake hori lekaleak, fruitu lehorrak, horiek oso osasungarriak dira, arrautzak, proteina kalitatezkoa eta prezioz ondo egon daitezke. Bueno, gutxi gora bera denetarik, ez da? Denetarik, hori da. Ondo. Zer arrisku izan ditzake osasunerako obesitatea duen haur batek? Badaude arriskuak haurtzarotikan eta gero heldutara ere. Haurtzaroan batez ere ikusi dezakegu azukrearen, insulinarekiko erresistentzia,
hasten gara ikusten azaleko akantosis nigricans deitzen dela azala beztu egiten dela zonalde batzutan, estriak, hipertentsioa ere batzutan ikusi dezakegu, gibel grasoa ere bai. Normalean, faktore guzti horiek reversibleak dira moldatzen elikadura eta bizi ohiturak aldatzen baditugu. Ez baldin badugu aldatzen, helduetara ja pasatzen gara, gaixotasun kardiobaskularrak, lehen esan dugu infartoak, zirrosia, minbiziak, gauza asko eragin dezake. Venga, guazen gomendioekin. Ze gomendio ematen dituzue pediatrek aurren obesitate kasu bat identifikatzen duzuenean? Elikaduraren aldetik, ja komentatu dugu, baina errepikatuko dugu, Hori da, fruta eta barazkiak egunerokoan egon behar dute, eta dietatik kendu behar ditugu ultraprozesatuak deitzen ditugunak, litxarkeriak, edari energetikoak, freskagarriak, horrelako gauzak, gero bizitza aktibo bat eduki behar dugu, ez da bakarrik astean bitan kirola egitera joatea, baizik eta egunero mugitu behar gara, ibili behar dugu, korritu behar dugu, eskailerak behar ditugu, mugimendua behar dugu, loa oso garrantzitsua da ere bai, osasun mentala garrantzitsua da galdetzea zer modu dauden eskolan, bulina ere hor egoten da, eta uste dut ez zaidala besterik gazten. Elkarrizketaren puntu honetan, aurren obesitate kasuak konpontzeko erabiltzen ari zareten aplikazio arrakastatsuari barkatu buruz hitz egitea gustatuko litzaidake. Zer esan diezagukezu aplikazio hori? Bai, duela urte batzuk ikusirik gai hau askotan ez dugula lantzen eta lantzen dugunean ere bakoitzak bere kontsultan alduena egiten duela, pentsatu genuen tratamendu bat egin behar genuela jende guztiak aplikatzeko erraza izan zitekeena. Eta erabaki genuen Mangolsen bidaia deitzen den tratamendua martxan jartzea. Hau, bideojoko baten formatua daukan tratamendu bat da, eta ideia da familiak etxean ikasten dituztela kontzeptuak, bideojoko bidez izaterakoan dibertitzen ari dira, eta zientziak dio dibertitzen garen bitartean ikasten ditugun gauzak erresago barneratzen direla. Eta pediatraren kontsulta bihurtzen da errefortzu bat. Beraiek ja etxean ikasten dute eta dudak guri galdetzen dizkigute. Interesgarria. Egia esan oso gustora dago erabili duen jendea eta emaitza onak dira, osake konten gaude. Ze ondo. Bai, oso konten gaude. Eta azkenik, partekatu aldezakezu garaiz jardutearen garrantzia ondo islatzen duen historio edo kasu errealik? Bai, familia baten historia kontatuko dizuet. 10 urteko mutiko bat da, eta kasu honetan familia bera izan zen larrituta zegoenan umearen pisu igoerarekin, eta berak eskatu zigun Mangolsen bidaian sartzea, eta hor kontatu zigun beraiek ekonomikoki ez zeuden oso ondo, eta etxe berdinan 2 familia bizi ziren, orduan ohitura zuten bakoitzak bere logelan egiten zituela otorduak, ohean botata, askotan Matiu urduri jartzen zen eta behar baino gehiago jaten zuen eta litxarkeria jaten zituen eta programan sartu eta gero lortu genuen niretzako gauza garrantzitsuena da mailaren inguruan iseri zela familia guztia bazkariak egiteko eta Matiuk fruta eta barazkia probatu zituela eta etortzen zitzaidan esanez Amaia, frutak oso goxoak dira, ondo jatea ez da zigor bat. Eta hori ja marabillosoa da. Gero emaitzak aurrerago ikusiko dira pisuan edo beste gauzatan, baino ja bera kontzeptu hori edukitzea oso ona da. Eta gero pasazitzaien udaran pixkat atzera egin zutela, ama interna sartu zen amona bat zaintzeko, Matiuk ordu asko pasazituen bakarrik, triste, berriro ere logelara sartzen hasi zen, baina familiak konturatu zen, zehar zen pasatzen, eta txipa aldatuta zeukatenez, kapazak izan ziren buelta emateko eramaten zuen berekin, joaten ziren jolastera, irteten ziren, amona ere implikatu zuten, eta azkenean hori, bizi ohiturak aldatu zituzten, eta horrek postasun handia ematen digu. Azken finean, ohiturak aldatzea gakoa izan daiteke. Hori da, ohiturak aldatzea da garrantzitsua. Garrantzitsua. Amaia Aristizabal, aurren obesitatean editua den pediatra, eskerrik asko podcast honetan parte hartzeagatik, medikuen ahotsa, Rural Kutxaren laguntzarekin eta hurrengora arte. Mila esker zuei ere bai.